liburuari buruz hitz egingo dugu, baina lasai, hau da, ez ditugu tapatuko intrigako kontuak, suspentsea desegingo dugu berba da, baten batek ez baldin badu irakurri eta suspentsari utzi nahi baldin badio, ba joan dadila. Hobe du. Orain Zaizar Vitoriak aurkezpeni buruzko. Bai, bueno, arratsaldeon da eskerrik asko. Azaltzeatik, Isaac Bashevis Singer, idazle judutar Nobel saridun eta vegetarianoak, hau da, galetu ziotenean ia osasuna zaintzeko altzan vegetarianoa esan zuena, bai ez zoriaskoen osasuna zaintzeko zela vegetarianoa. Bueno, ba, honek esaten zuen, Tolstoi bere txaurrera bizitzera etorriko balitz, ez lukela kalea gurutzatzeko lanik hartuko ezagutzeko, eta lasai asko Ana Karenina irakurtzen jarraituko zukeela. Antza denez, James Joyce eta Marcel Proust bezalako bi idazle miragarri bildu ziren aldi bakarrean, tasi baten barruan izan zen enkontrua, eta bidaia eman zuten leiatila jetxita edo altxata eraman. Pentsatzen dute Proust izan zela gora nahi zuena. Idazle bat ezagutzak ez duela interes berezirik esateko alegia. Ezakit komenigarria ere ba ote den idazleak eta irakurren arteko enkontruak. Zer esan dezake idazleak bere obran esan ez duenik. Eta ustu bada zertarako ezagutu. Ezakit bart eguzkia atera delako pozi dagoela edo bazela ordua. Ez du merezi hortarako. Parentesi artean ez da ideia ona denik ere idazleak horri eskola ibiltzea arriskuarria deritzot inungo prestakuntza berezirik gabe, eta ez dakit irakurtze zaletasuna suspertzeko ere ona ote den auskalo ikasleek alako jendea ikusita ez aldien erabat desanimatzen. Idazleak gertuti ikusita alegia. Kontu gehiagoarekin ibili beharko lirateke hezkuntza arduradunak. Eskolako atea ze jende motari irikitzen dizkioten. Sailburua jakingo du nolako aholkulari ezinguratzen den, ziur asko idazleren bateko du hortartean. Monterlandek esaten zuen, tules ekrigan son de monstro. Ez de mutil goxoa, baina nahiko ados nago berarekin. Eta horregatik ez nago oso ziur neu ere benetako idazlea otena izen, eta dozein kasutan aheleinak egin ohi ditut beroen gandik urruti ibiltzeko. Espektakuluaren gizartean gaude. Ez dakit idazleekin, zukaldariekin gertatzen dena ez ote denari gertatzen, beste neure batean noski. Alegia, idazteko eta janaria prestatzeko gai izateaz gain, jende aurrean azaltzeko balio behar dutela. Mediatikoak izan, atseginak, umoretsuak batez ere, txistea kontatzen jakin. Bide batez esan da, batzuk ez dakiz zertagina eta idazleen kasuan luma eskuan hartzeko astiri ba ote duten ere, etengabe ekitalde batetik bestera ibiltzen baitira. Bekaizkeria zari naiz. Astelenean, Lugaritzen, Hernandez Abaituak gitarra eskuan, bere irakurren aurrean, kantatzen jardun baitzuen. Nik ez da gitarra jotzen eta kantatzen gaizki. Txiste bat kontatu nuen, eta egia esan ez zuten parra hondirik egin. Ez da gait, Hernandez Abaituan irakurlea zirelako, edo txistea txarra zalako, edo gaizi kontatu nuelako. Gero igual kontatzen dizuet. Mainguruak irakurketa publikoak, errezitalak, ongi daude. Batez ere, idazleari gustuko zaizkio, eginkizun gustukoa baditu, eta publikoari atsegin bazaizkio. Ez naiz ni izango ekitaldi horiei kultura ezaugarriak kenduko diena, baina beste kontua da idazlearen eta irakurlearen enkontrua. Liburua eskuan bakardadean gertatzen dena da idazlearen eta irakurlearen benetako enkontrua. Total, hau guztia esateko ez naizela era honetako ekitaldietan parte hartze zalea, urduri jartzen naizelako eta motza naizelako, ez dakidalako egun hain gustuko den bezala naturalizaten. Baina martutenen promozioarekin nagoenez, zen neu ere
aro postmoderno honi ezin bai diot egin. Eta gainera Santelmo etxetik 10 minutura oinez dagoenez, ba hemen auzue. Eta hemen zaudete zuek, gehienak martuten irakurri gabe, pentsatzen dut. Kalea gurutzatuta, ni zer dioan entzutera etorriak, eta orain zer esan. Esaten jarrita, zergatik ez ageriko zerbait. Idazle mota asko dagoela adibidez. Mota bakoitzekoak onak eta txarrak, argiak eta tenkelak, aspergarriak eta divertigarriak. Baina bai da idazle mota bat, utxune bat betetzeko idazten duena. Klase horretakoa da Martin Martuteneko gizajoa, eta leinu berekoa sentitzen naiz neu ere, gizajoa. Idaztea ez da ofizio bat guretzat. Naiz eta idazteko ofizioa premiazkoa dela uste izan. Behar bada, ala behar bat. Ez daukagu ezin gogoratu duguna esateko beste modurik, ez bada eraikuntza nobelistiko baten bidez. Ez gara gai lan hori beste modu batean egiteko. Eta zergatik ez garen gai aztertzea interesgarria litzatekeen arren, ez dut uste momentua denik orain. Bakoitzaren karakterra eta kultura eta batez ere oroimenaren struktura, gogoratzeko ezintasuna, izaera neurotikoa. Kontua da, gure jolas horrek irakurle bat behar duela. Idazleak ez du bere buruarentzat idazten, irakurlea behar du, bere diskurtsoa ontzakotzat eman dezan, baliodundu dezan, bestela zoroaren jarduna bilakatzen da berea. Etxeko salan, txotxekin Eifeleko dorrearen maketa eraikitzen duen jubilatuaren parekoa. Martuteneko Martinen kastako idazleak badaki Nabokoben parabola ezagunari jarraiki lagun gutxi aurkituko dituela berak igo nahi duen gailurrean. Artista maizua lasterbideri gabeko penditzean gora doa, eta izea jotzen duen tontorrera eritsetakoan norekin uste duzue egiten duela topo. Arnasa galdutako irakurle zoriontsuarekin. Eta han, berezko olde batean, besarkatu egiten dute elkar. Eta liburua betirako bada, betirako dira batzen. Naboko benitza dira. Martinen kastako idazleak amets hori du. Naiz idazle ona, txarra, zoroa, zuhurra, eskuzabala miserablea izan, aspergarria, naiz divertigarria, oraindik atzeman ez den gaixotasun batek jotako idazleak gailur batera igo nahi du. Oraindik ere noendi datorren ez jakina den gaixotasun batek jotako irakurlea deitsua aurkitu dezakeelakoan zain. Kontu ez da zer kontatu. Mundu guztia du zerbait kontatzeko. Galdetu orduko diru bat ordainduz psikoanalistaren dibanean etzaten direnei. Azer novela idaztiko nukeen, novelagileak askotan entzuten duen leloa da hori. Kontua nola ekin da, nondik hasi, novela izena mereziko duen zerbait idatzi ahal izateko. Imaginazioarekin nola itxatxi memoriaren plater hautsi zatiak, zerbait esan dezaten, irakurleari zerbait esan diezaion. Nire lagunek badakite Ricardo aipatuko dudala. Nola ez dut aipatuko, Euskadi da euskaldunona berrixa bezain argigarria izan baita nirezat esakunde hori. Lerrezi, ne plu le kritur, din aventur, me la aventur din ekritur. Barka frantsesa, traketsa, baina hon egiten dit esateak. Kontakizuna ez da aventura baten idazketa, idazketa baten aventura baizik. Unamuno gurea ez egoen urruti, lo verdaderamente nobelesko ez komo se hace una novela. Juliak kanpaitxu izateko arriskuarekin Martini ezautu zuen egunean gogorarazi ahal izan zion bezala. Aventura bat da narratzea, eta aventura horretan abiatzeko baliabidea behar dira. Eta idazle mota batek, orain zarkituta dagoen Nouveau Romanen pozoiez erabat sendatu gabeak batez ere, irakurlea baliabide horietaz jabetu dadin nahi du. Jokoaz kontziente izan dadila. Ez dezala entretenitzeko irakurri. Ez dezala kontsumo ekintza hutsa bilakatzen den irakurketa arrunt eta xaloa egin. Irakurketa horretan ordea idazleak ezin irakurleari lagundu. Behin novela argitaratu ondoren, berriz diot,
alferrikakoa da autorea. Novelak izen hori merezi badu, berak hitz egin behar du. Irakurleak hitz egin arazi behar dio, kritikoaren laguntzaz kasuriko berenean. Eta zentzu horretan, ziur nago, ni baino pertsona proposagoak daudela hemen, zapeinetik hasita, Martuteneri hitz egin arazteko. Uste baitut, atrebentzia barkatzen badidazue, Martutenek baduela zer esan. Alferrikakoa da nik adierazi nahi nukeena, eta adieraztea lortu ez dudanaz jardutea, eta gero gainera zer esan nahi duzue, gustu txarreko ere iruditzen zait, neuk idatziko zerbait ez hitz egitea. Zerbait gehiago esaterren gauzatxo bi edo hiru Martutenen inguruan. Irudipena edo sentipena dut ziklo luzegi bat burutu dudala. Hasierako egunero hasten delako salbuespenaren ondoren, idatzi dudan guztia izan da neure burua eta nere ingurua ulertzeko saioa. Nire inguruak eta neure historiak suposatzen zuen zamaz libratu nahia. Otzetatik, otzeta gorrotatu gabe alde egin nahia. Zigorrek, zigorrentzat idatzitako gutunarekin zer egin erabakitzearen burua ustea. Abaitua, maitasunari errenditzea. Martutenen askatu dut korapiloa, eta orain libre sentitzen naiz, egunero ura bezalako historioa kontatzeko. Berandutxo, eskolan ere beti izaten nintzen azkenetako alanak entregatzen. Beti berandu. Bigarren nobedadea, Martuteneko pertsonaiak beste nobelatakoak baino gehiago ez urmamitu zaizkidala. Zer pedantea den hau esatea, baina hala da. Pertsonaien bat bere logika propioaren bidetik abiatu da erabakiak hartzera, Juliaren kasua. Julia eta Linen emakumeen harremana neuretzat egin da hunkigarria. Neure aurrean ikusi dut garatzen, neukala gertaz egin ezer asko egin gabe. Eta hirugarrena niretzat kuriosoa. Martutene bizitza zikloaren amaiera izanik, behar bada ia ziurrez esateko neure bizitzako azken novela, lehendabizikoa bezala eta gainerakoak ez bezala, amaiera irekia omen du. Beren iritzia eman didaten bizpairu emakumeek esan didaten ez behintzat, gizonen batek esan dit 1200 gramo pisatzen duela Martutenek eta horrelako. Uste dut amaiera irekia jarri nahi izan diotela. Gaztenak batez ere, ez dutelako ondorioztatu daitekeen amaierarik agerikoena nahi, eta nolabait ere modu zoriontsuago baten amaituko litzatekeen bigarren parte bat idatzi beharko nukeela adierazi didate. Txantxetan bada ere. Eta kontua da beste nobeletan argitaratu ondoren erabat joaten zitzaizkidala pertsoneaiak burutik. Behar bada nobelak bukatzeko zizaz literalki hil egin izan ditudalako pertsonaiak. Eta kontua da orain konetan berriz Martin, Julia, Iñaki Abaitua, Pilar, Arri, Kepa, Jaime Zabaleta, Teresa Hoyos burutik kendu ezinik gueltaka dabilzkitala. Egiten ari naizena filibusterismoa da. Hitz egiten ari naiz Zapiainen galderak ahalik eta luzeen saiesteko, baina errenditu egin beharko. Dakizuenez, filosofoa da Zapiain. Azken galderak egiten aditua beraz. Eta aldez aurretik galdetegia erakusteko kortesia izan ez duenez, ez harritu askotxotan ez dakidala esan behar badut. Barkamen askatzen dizuet aldez aurretik. Eskerrik asko. Esto filosofoak asko maite du maisua, baina gehiago maite du egia. Eta nik eskaini egin nion galdetegia, baina ez zuen nahi izan. Bueno, beraz, filibusterismo uste baino sakonagoa aurkezpen honetan. Tolesa handia. Bueno, kontua da, galdera erresak. Igual, hemen baten bat badago idaztera doana, gazte bat, baduena historio bat burua, eta protagonista batzuk, eta
novela idazteko aventura denez, berba, interesgarriagoa novelan kontatzen den aventura baino, ze metodo erabili izan duzu? Antzekoa izan da, egunero azten delakotik, martutene arte, zehazki nola egite duzu? Pentsatu egite duzu protagonistak eta gero fitzak bete, o nola, paragrafos, paragrafo, egituratu, ezate duzu beti, goitik bera zehaztuta dukazula dena, eta martutenen lehenengo aldiz gertu zaizu, ba, Juliak ies egin dizula, ez? Espero etzen nuen zerbait egin duela, lehen iruditzen zitzaizun, koketeoa idaz lehena, hori, ai, ies egin dit pertsonaiak, eta hori, baina horrein zuri gertatu zaizu. Zer dauka, nola egiten duzu praktikan? Egun erazten delako ez nez, akordatzen, zait, egizan ez. Bestetan, bai, beti novela osorik izan hori dut, pentsatuta, eskematan idatzia, hasi baino lehen. Ez nahi zazten, novela erabat eraikia ikusten dudan arte. Gero, bueno, batzutan aldakuntzak eta egin hori ditut, baina generalean alde zaurretik dana pentsatuta izan hori dut. Fitxak egin hori ditut asko, baina batez ere ahaztutzeko. Buruan dabilkidana apuntatu eta horrela ja lasai gelditzen nahi, ez da burutik entzen dut. Eta jo fitxetan ez dut ulertzen idatzi dudana, baina behintzat idazleak Martin ere gizakoa ere horrela babil, ez da beti fitxak egiten idazle honzea da, hain importanteak iruditzen zaizkigu geure gauzak, ez da. Behin idazle suiztar bat, ez nahi zoran izena zagoratzen, ai ama, kontua da Einsteinekin elkarrizketatu zela behin, Zuriken uste dut, suizarra Zurikekoa zela uste dut. Eta galetu zion, haizu nik nire ideiak hemen koadernotxotan apuntatzen ditut eta zuke zaldituzu zureak apuntatzen Einsteini. Eta esan zuen, ba ez, egia esan bizitza osoan pare bat ideia etortze zaizkitzu eta ez merezi. Baina egia da, bai, fitxak etengabe idazten ditu dela koadernotxoak, era guztietakoak, gaina guztatitzen ezki koadernotxoak, hain politiak egiten dituzte horrein gaina gomakin gomagari gabe. Baina ez, fitxak ez diate askorako balio izaten, bakarrik neure gainetik gauzak entzeko, ez? Ja, seguru dago ideia galantori, ez da? Eta ulertzen dudana, ba, alperrikakoa da, edo urrengo goizean, tontokei bat iritzez daizu ez da. Baina novela bai, novela gogoan eukitzen dut. Eta martutenekin arazo bat izan da hori ez, edadearena, novela bat idazteko baldintza fiziko eta mental minimo batzu behar dira ez da. Eta ez nitzen gai buruan novela bere zehatan guztietan gordetzeko. Baina bai, eskema bat nuen eta bai. Eta egia da, bai, pertsonaiak dinamika bat hartu dutela, eta batez ere Juliak diozun bezala, eta egia da, martutenen alderdirik importantenetakoa Juliak egiten duen, edo egin tera behartuta dagoen transmisio hori dala bere semearekin, ez da, zer esan semeari gureaz, ez da, gure asunto honetaz. Orain politikoek eta ari diren zer hortan, memoria historikoa, zer nola. Eta beste gauza da nuen pentsatuta Juliaren zat, eta zizaz erabaki zuen, nik erabaki nuen, noski, baina ez nuen nik horrela erabakiko, niretzat ez nuen horrela erabakiko. Eta zerbait gauzekin ja ez nago konforme novelarekin, baina puntu horretan konforme nago. Oda, Juliaren erabakiarekin. Uste pertsonari dagokiola eta ondo egin eritze zait. Bueno, aurreratuko dugu. Juliaren erabakia oso importanta da. Julia da, nolabait, ezaten, gero esan zidaten, hauts narratiboa. Nobelak hogeita lau bat aldauzka, amabi idatzita daude, abaitua izeneko ginekologo baten
begiradaren arabera, baina hirugarren pertsona. Eta beste amabiak, Julia itzultzailearen begiradaren arabera, baina hirugarren pertsona ere bai. Ez. Julia itzultzailea da, eta protagonista bakoitzak badu funtz bat, eta Juliaren funtza barba da, da transmisioaren erdian dagoela. Hizkuntzen artean, baina baita ere gurasoen gandik semearen gana ze pasatu, ez? Orduan, kontua da, ba, semea, zigor, euki zuela, orain bere ba, bikotekida ez den etakide batekin, zigor zeukana ba, gerra izena, ez da? Eta orduan, hil zen, baina utzi zuen gutun bat, eta Juliari eskatu zion zigor zemea betetzen hau urte ba, irakurri arazteko. Eta hor badu ba, dilema moral bat. Juliak, ze Juliak bilakaera badu, eta ba, hain badu zende bezala, ba, borroka armatutik eta inda pizkanaka urrundu, azkenean askatu, eta orduan ba, beldur da ze arraio esangote dion, zigor Josean, aitak, semeari esote dion pasatuko, pasa beharko lioken zeo ze, hau da, ba, nola baite grina arriskutsu bat, eta erabakitzen du ba, erabakitzen duena, ez? Oso momentu importantea da noberan. Bai. Bai, zigorren grina hori ere, pasatu behar hori, ez? Testamentuak egin behar hori, ez da? Jendea ze pelmadan beren testamentuekin, ez da? Bai, mundu guztia hiltzen gea, o hilko gea, eta batzuk egundoko garrantzia ematen diote bere eriotzari, ez da? Eriotza prestatu, zer esan, Nik uste etor zigorren zergatik ematen dio eginkizun hori Juliari, ez da, zergatik nahi du bere zera hori transmititu. Zer oso sanoa dan, zigoraitaren postura ere, ez da, semeari, orduan oso txikia dan semeari, ja, ez, pasatu nahia, ba, karga hori, ez da. Bai. Dena dela, iraganetik datorkigun guztia ez da txarra, ez da gainetik endu beharrekoa. Hor, nobelan agertzen dezagerako, Pilarren fideltasuna aitarekiko, eta bere, ba hori, desirarekiko, klinika mantentzeko, eta nolabait, badaude bi tradizio, bat txarra eta bestea ona izan daiteke, ez, bi baserri, bat etxezar, erre egiten da, eta ziurazki gogo beharreta, eta beste bat zagazti zabal, eta hori da behar da, ba, eskuratu beharko genukena, eta horrek zabaltzen gaitu etorkizun, zentzudun eta atsegin batera behar da, ez? Nahi. Hau da, badago zer gordea tradiziotik etorkigunetik. Ze, Martinek esate baterako askotan, ba, ematen du uko egiten diola erabat berak ba, folklorismo eta abertzalekeria ditzen dionari, ez? Hau da, nazka ematen dio txistua edo euskaldunekin harremantzea ez da jo gehi gustatzen nahiago ditu atzerritarrak sistematikoki ez da oso sanoa jarrera hori gainetik iraganetik datorkigunaren aurrean irutzen zait, ez? Inteligenteagoa da Juliarena berda da eta Pilarrena. Bai, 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 esto, bueno, beste gauza. Idazle kontuari dagokionez. Jode, zuk idazten pasatu duzu bizitza. Irakurtzen duzu novela, eta esaten duzu Jainko Laztana. Zer, hau da, esate darako, alabaren batek esango balizu idazle izan nahi dut, zer esango zenioke? Idazle izan nahi dut? Bai. Ez zenioke ideia hori burutik enduko? Ez. Ez gaina. Idazle serio, hau da. Alperrik izango litzatik. Obra ipintzen duena bizitzaren gainetik.
Ez que bestela beste zerbait jarriko lukain zuen ere idaztea irteera bada, ez. Irteera hori ematen diozu. Uste dut ondorioa dala idaztea, ez. Arazoaren ondorioa. Edo lehen esaten nuen zuloa estaltze eta patze horren ondorioa da idaztea. Hain zuzen ere idatziz uste dut kentzen dela zama hori, ez da. Norberaren burua ezagutu eta ingurunea esplikatzeko modu bat. Misterioa da zergatik ezin dan hitz lau ez hitz ez da hitz ensaiu baten edo normal esan zure inguruan ikusten duzuna. Zergatik behar dezun eraikuntza novelistiko hori egin, ez da? Zergatik hori ez dakit. Eta gaina ez dut uste inork argi esplikatu duenik, ez da? Behar bat irakurleak ere badaudelako hori eskatzen dutenak, ez? Eta hor jolas badago, irakurle idazle. Idazle klase horretan, ze esan dudan bezala idazle klase asko dago. Baina, bai, irutzatzu, irudimen hori, irudi hori ematen dudala idazlearena. Eta, gau, ez da duzu, arazoaren irtenbidea da idaztea. Ba, batzutan, ez du impresio ematen, idazteak dakarrela arazoa. Hau da, pertsona bat, agian, bazdaki txikitan, igual, irakurtze ditu enziklopediak, ikuste ditu Joyce, Proust, Ospea, eta igual, benetan bilatzen duena da, gizarte ezagutza. Orduan, sartzen da, pelikula horretan, hasten da benetan, zulo horretan sartzen, eta bihurtzen da, ba, mamoi bat, ez? Hau da, hor agertzen da txupoi, mamoi, hitzaren jatorria, ez? Hau da, oso interesgarria da. Da, Martutenen esaten da, ba, hori, garai batean, ba, ama erditu berriei umea hiltzen zitzaienean, bazegoen, herrietan, gizon bat normalean zarra, aginbakoa, etxez-etxe joaten zena, ba, amak zeukan esnea kentzera. Edo mastitis bat azuen, infekzio bat. Edo. Infekzio bat, ez? Mamoia, badator mamoia, pasa gelara eta hor daukazu, ez? Idazlea ez da bil hautsi den, bai, ez du egiten, nola bai, esne bizia irentzi eta bihurtu tinta lehor. Toma, politara. Neurri batean, ez da, novelan agertzen da, hor da bilela, sufrimenduaren bila, eta hori izain bat bezala, ez, sufrimendua nun berak bere ganatu eta bere arte bihurtzeko. Bai, hori betiko arazoa da, ez da, espiral bada, amaierarik ez duena, da idazlea eta neurosia bezala, ez da, izan dira Malcolm Lowry adibidez, ez zuen sendatu nahi, ze pentsatze zuen sendatze bazan ezingo zuela sendatu, ez? Hoi, ezingo zuela idatzen. Idazten du neurotikoa dalako, idazi ziten da neurotikoa zer da lehenago, idaztea la neurosia, ez da? Eta horrekin berdin, niretzat gehiago da sintomak bideratzeko eta irtera modu bat idaztea besteri baino. Orain, inguruko entzatez ala suerte ona ondoan idaze bat eukitzea, ba, ziur asko bat, ez da suerte. Hobe futbolista bat edo mozkor bat besteri gabe egua. Eta egia da, baduela bestei lapurtzetik, ez da, eta gainera idazlea lerro bateatik hile ingo luke. Ez kendu lerro bat, eta kalte egiten baldin badizut zu novelan sartuta, ba, izorrai, hor ez da, orokorrean, ez da, zeren, uste dute, aldatzen ari dela irudia, ez da, ez du, gaztek eta idaztea, ez da, gure garaian, gaztetxoek ez zuten idazle izan nahi, badirudi, enkuesta asko ez ditu ikusi, baina orain, nerabeek eta nahi dutela idazle izan, novelista, zehazki. Eta da filmetan
desente ari dalako azaltzen novelagilea, protagonista bezala, filmetan. Generalean Toskanan etxe bat duena, eta whiskyakin paperako botatzen dituna, krisi zea dituena, eta diru asko duena, ezta? Eta liburak aurkeztera joaten da Nueva Yorkera, eta gero Londonera, eta irudi hori zabaltzen ari da. Gure garaian ez zegoen hori, ezta? Gure garaian idazlean ideia romantikoa zegoen, eta geroago idazle konprometituarena, ez? Beraz, ezan arrakastaren irudia edo paradigma etzen idazlea. Horrein izango nuke baietz, ematen duela, eta badirudi inkestetan orain gazte batzuk nahi dutela idazle izan edo novelista izan. Baina, bueno, mamoiarena eta idazlearena benetan eko zabarra iritsi zait, horti jarraitu behar baldin badizu. Ez dago galderarik. Beha, Marcos, guazen, aurre. Okerra bat dira, aurre. Bueno, hor agertu da, nola Julia itzultzailea da, baina idatzi ere egiten du. Baina nahi du, bai. Nahi du, egin zehazki, ordenatu ohar batzuk dauzkana, ze gertatu den euskal idazleen eta indarkeriaren artean, ez? Berak bere buruari azaldu nahi dio zein izan den bilakaera Euskal Herrian. Ze gertatu den hor. Eta ba kontu komplikatua dira, ez? Ematen du ba Juliak edo Martinek ez dute sartu nahi betiko ez dakit betiko polemikaren betiko hasieran, ez? Hau da, bai guk hil dugu, baina beraiek torturatzen gaituzte. Eta beraz, hau da, nor da gaiztoagoa, beraiekin baditu gaituzte, gurea da erresistentzia etiko bat. Bueno, Julia eta Martinek sasoi batean harremana izan dute etarekin, eta bat, eta ikusten dutena da beren burua kokatua garbi euskaldunen artean. Hau da, beraien lagunak eta nahiak ez dira torturatzailea, dira etakoak. Horregatik beren arazoa da nola desaktibatu ba hori hilketen dinamika eta bar, ez? Hau da, ez dute gure arteko, unilateralki egin behar dugu gure artekoa konpondu eta utzi pakean beti kanpoko hierrua botatzen eta bar, ez da baidan hortik doa alde batetik. Eta gero, ikusten dena da ere, jode, ba, ezintasun bat zehazteko nun eta noiz azten den ba, gauza zehazki okertzen. Ze Manzanas, Carrero Blanco, tal, ez? Gero, bestalde batetik, hemen, bueno, badago kontori, ez? Urbildu ote dira euskal idazleak behar bezain beste, behar bezain zakonki biktimen sufrimendura. Hori planteatzen du. Kontua da, jode, eta egia ezan, bueno, besten aldetik inork ez dio bere buruari hori planteatzen, hau da. Ezote da hori planteatzen bakarrik altzaileen artean. Jodezagun, eta polimiliek eta miliek ez dakit negoziazio batean, 82an, lortu izan balute autodeterminazioa negoziazio baten ondorioz, arazo hau, hau da, erruduna gara, urbilduko gara biktimen gana, planteatu ere etzen egingo. Aliatuen kasuan ez da planteatzen errudunako te diren, irabazi dutelako. Errudun sentitzen dira alemanak. Ez dago hor baita ere, jode, propaganda
irabazleen propaganda tresna guztiak bideratuta daude galtzailea erruduntzen tiaraztera, ere bai. Hori ere badago, ezta? Bueno, en serio, jarri beharko gara, ez da, sentitzen dut. Irudimena ez orte zarean ari zeure burua defenditzen. Nik uste dut, Martutenen gauzak argi daudela. Julia itzultzailea da, eta ari da itzultzen gaztelerara Martinen nubele bat, edo, luze bat. Ez da nola duen izen burua bihotz? Bihotzean mindut. Bihotzean mindut. Bai. Dale, hori da. Eta bere garaian, aterazanean, ipuin hori, ipuin horretan kontatzen baita berak izan zuen esperientzia bat, hau da, beste idazle batek zehazki, ez da giti, gustatuko zaio aipatzea, baina Mikel Hernandez abaituak izan dako esperientzia bera. Marka? Gerturatu? Ez da entzuten? Bar? Ez da tulertzen? Itzalita? Ah, barka, barka, barka. Bai, Martinek ipui, bueno, Julia, Martinen nubele bat itzultzen ari da, bihotzean mindut, eta bihotzean mindut hortan kontatzen da, esaten nuen, Mikel Hernandezek izan zuen esperientzia beretik eta berak idazitako, ez nahi zora inbarkatu izen burua zakorratzen. Bueno, total, kontatzen duela, bera eskolak ematen ari zala, hizkuntza, euskara eta literatura ematen zuen, bere ikasle baten aita, lehergailu batez, hil egiten dutela. Eta esperientzia traumatiko horrekin, Martinek ipui bat idazten du, novela bat idazten du. Hor, eta Julia hori itzultzen ari da bitartean konturatzen da Martinen mina batez ere bere buruagatik dala. Bea sentitzen dela kaltetua. Hau da, eta bere, hain zuzen ere, bere ikasle bati lehergailua jarrita, zeini, eta bere ikasleari, ez da, egun txar bat pasarazi dio, neska horren etxea, aita polizia joan beharra, euskal irakasle bezala, ba, bueno, gaizki sentitzea poliziaren etxean, eta abar, eta abar. Horretaz konturatzen da Julia, ez da, eta irakurri zuenean, ez zan horretaz konturatu, baina itzultzerakoan, benetan irakurri, itzultzen dugunean, irakurtzen bai dugu, ez da, esango nuke, benetan irakurri itzultzaia bakarrik irakurtzen dutela. Eta horretaz konturatzen da. Eta gero baita ere, konturatzen da, beste emakumeekin adibidez. Badu Martutenen zehar pare bat esperientzia, non Martutene sentitzen dan gizonek emakumei egiten dieten erasoen biktima. Zeren eta egoera batzuetan, babein, euripean, galduta dago eta itzordua du eta berandu iristen da eta jakin nahi dunun dagoen eta nola iritsi itzordua dagoen tabernara euri jasa izugarria ez dago inor kaleetan eta ikusten du neska bat, neska horren gana paten da korrika eta neska, bueno, iztutu egiten da eta korrika, bebarrura doa, timbrea jotzen eta ikararrizko, izugarrizko mina sentitzen du Martinek, ez? Zergatik neska bat bildurra ematen diot, ez da? Hau da, ez du sentitzen eraso matxista, emakumei eraso egiten diotera, baizik eta bera delako biktima. Ez da nolaik ere, emakumeak ez dute behar bezala maite eta ez dira behataz fidatzen beharko eta mereziko lukeen bezala, gizon azkagarri batzuk eraso egiten dutelako, ez da, nize kulpa dauka. Ez da, zehatik gizutu egiten zaitaigia da, ez, gizonezko entzat tristea da hori, ez da, askotan deno egertatu zaigu, ez da, ba, gauaz edo harrik ustean eskabat pauso txarentzun eta izutu egiten duzula, ez da, eia da, desatxegina dala. Baina, bueno, emakumeak ez dukulparik, klaro. Alegia,
biktima sentitzea, baina ahaztuz bera baino biktimago direnak, ezta? Eta gero beste gauza batek guri gertatu zaiguna, biktima indarkeria salatzea edo indarkeriari aurre egitea konturatzen geranean alperrikakoa dela. Hau da, ez jarrera etiko batetik baizik eta konturatzen ganean argi dagoela, zenbat eta indarkeri gehiago, hainbat eta okerrago. Ez ala hori ezer lortzeko bidea. Ez Euskadiren askatasuna, ez bonobusak merkeago, eta ez ezer, ezta? Orduan hasi gera zalditik erortzen edo jaisten, ezta? Hori ikusten du Juliak. Eta horren aurrean, ba, eta gero ezin ukatu, badagoela euskal literatura eta euskal kultura zabalean era kritiko batean alderte hortatik ikusten duen zenbait jendek. Batzutan egundokak esaten dituzte eta gaizki esanak eta esaten duten guztian ez dute arrazoirik. Baina nik onartzen dut, ba, bueno, arrazoi dezente dutela. Da? Hau da, euskal kultura eta euskal literatura ez duela alako begiramen gehiegirik izan biktimekin, nik hori onartzen dut. Ez eta onartzen gero impresentable batzuk esaten dituztenak, ezta? Eta egia da baita ere, ba, bakoitza ahal izan duenean, ezta, konturatu dala. Hori ere, ba, denok ez gera momentu berean konturatu, ezta? Nik akordatzen naiz, Castroren kontra idatzi zuela karta ireki bat Saramagok, eta oso azarre, Castrokin eta Castro babesten zutenekin eta bar, ez? Eta norbaitek ez naiz akordatzen segurazko Edwards izango zen, pentsatzen dut, bai, bera izango zen. Idatze zion esanaz, ba, bienvenido al club, ez? Ordu honean, ez? Baina ez hainbeste azarratu, ez? Zatik, oindala urte batzuk zu hortzen den, ez da? Eta jende askori egia da hori ahaztu egin zaiola, ez da? Askotan, zaldi gainean arroen ibili zirenak, ba, gero ba, zaunka egiten diote, ba, gehiago kosta zaionari, eta bar. Bueno, nik uste du Juliak eskatuta horrekin eta gogoeta bat du horren inguruan. Ez du soluziorik ematen, baina nik uste dut egia da, dela kezkatuta egoteko motiboa daukagula. Ez da nik ez dakiz ze soluzio eman, ni ados nago bakoitza bere historia kontatu behar duela, eta historia guztiekin alegindu behar garela historia bat osatzen. Por cierto, hori da Juliak egin nahi duen beste gauza bat, ezta? Historia moduko bat egin zigorrentzat, ezta? Historia bat guztiontzat baliagarri izan daitekeena. Guztiok nolabait ere identifikatuta sentituko geran historia, ezta? Baina denok onartu beharko dugu, ba, bueno, ba, ez gehala ikaragarri dotoreak izan, momenturen batzuetan, behar bada ez gerala argi egiak izan, baina egia da, beste batzutan, ba, esplika dezakegula zergatik gertatu zaigun hori, ezta? Eta nik, ba, egia da, abertzale bezala gainea, are eta okerrago, zeren guk jaso genuen erentzia, hain izan zen, ba, gardena, buk esan baitezakegu, irakurtzen duzu liburu bat Espainiako Gerra Zibilari buruz, eta Agirre Irujo eta konpainia, ba, gehienetan guztietan ez esateko, alderdi guztietatik idazitako idazle hemengoak, kanpokoak, eskuinekoak eta ezkerrekoak, ba, denak jartzen dituzte, ba, gizon, ba, zintzo eta presentable bezala, ez da. Eta ni zartzaroan konturatu naiz, jode, haze ondarea utzi ziguten, ez? Hoi urtekin ez nintzen horren konstiente, eta orain oso konstiente naiz. Eta hori, pena ematen dit, alperri galdu dugula neurri handi batean. Hori izango zen, alde batetik, PNV-ek propaganda aparatu importantea zuelako Europan ere, ez naiz ingenua, ez da horreatik ere izango zen, baina baita ere, gerran, ba, ez zutela trintxeratik kanpo jenderikin, ez? Eta hori, gerra galdu genuen. Eta galtzaileak era, baina bueno, alde hortatik hori Monzoni entzuna naiz, ez? Irabazi egin genuen gerra alde hortatik, ezta?
Eta beste batzu berriz, gerra irabazi zutenen semeak, semealabak, ba ikusten dut ze zama handia jaso zuten baita ere. Hortaz, konturatuko zineten, ezta? Batzuentzat, inungo erruri gabe, bere aita erreketea izan zalako, edo falangista izan zalako, ba batzuk zama handia bizizan dute, ezta? Eta naiz eta irabazleak izan, ba, galtzaileak izan dira maila personalean. Hortaz da usnarketa, baina, bueno, ez dut uste martuten ere hori danik, ez da? Ez, baina dena dela Juliak oso ondo ikusten du Martinen ezaugarri hori, hau da, gizon egolatria. Bai, bai, esta, bai, gero bai, ni, ez beti ni, beti nire minean ere pupa, ez da beti horro aldean ere pupa. Ez du, kauen, ze polita litzateken, ez? Bueno, ni izan naiz lehenengoetakoa, eta garbigera bedi, ba, bihotzean min duten bidez, ba, biktimengan aurbiltzen. Baina lehenbizikoetakoa, lastima ez nezela lehenbizikoa izan. Bai, bai, bai. Eta gero, abaitua ere, joe, oso zintzoa, oso sentibera, ja, eriotzekin kezkatu da, bai, baina da, perinatalista bat, ginekologoa, aurgintzan, dabil, eta bat, tesi doktorala horren inguruan egin du, baina, bueno, Martutenen, esaldi ikaragarri asko dago, baina ikaragarrienetakoa da, hau da, umeak, ba, utzikeriagatik, sarritan hiltzen dira, eriotza horiek alferrikakoak tapatu egiten dituzte, ba, medikuen buruzagiek, eta bar, ez, hori, hau da, baldin badaude gaiztoak novelan, personai asko dauzkate, Toleza, ambivalenta dira, baina gaizto puruak dira, oiek ez, el trio calavera. Hor, Arreze eta Iago Altzola, ez? Medikoa. Irukotea. Dena dela, abaituak esaten du. Baina abaitua medikoa da, baita ere. Medikoa da. Baina bere burua zintzota dauka. Eta pentsatzen du bere lanari esker, ba, jaiotzetako arazoa konponduko direla neurri batean. Baina, esaten du, bere ametsa etzen hainbeste ume jaioberrien bizitza etzedila alferrik ondatu, baina bai bere obra izan zedila alakorik lortuko zuena. Oda beti, gizone dute ni bat, erabat anpatua eta emakumeek ez horren beste. Ez dakit hori izan den zure nola ikusten duzun kontua, joko gehiago emateizu horrek pertsonaiak egituratzeko orduan. Iruitz ezait, medikoen kasuan norbait bizirik aurrera ateratzen baldin badute, edo alderantziz. Norbait hiltzen bazaie, pena hartu dezakete, pena horietara ohitu behar dute, gero bestela ezingo lukete bizirik iraun. Baina egia da frakasu profesional bat ere badela. Eta alderantziz, zerbait ondo egiten baldin baduzu, eta aurrera ateratzen baduzu, edo sendatzen baldin baduzu norbait, beste pertsona lagun urkoaren ongizateatik postu zinezke, baina baita ere da arrakasta profesionala, lorpen bat, ez da. Uste dut hori esan nahi dut dala. Eta bai, bere buruari esaten dio abaituak nahi izan zuela bere ikerketen bidez eta bar hilkortasun tasa gutxitu, baina onartu behar du ez zuela egiten bakarrik ume gutxiago hiltzeko. Baizik eta baita ere, bere lorpen bat izateko, ez da. Eta iruditzen zein normala dela, ez? Bi plan horiek nahaztea, ez? Ez zaizu normal iruditzen. Ezaten duena, batez ere, bigarrena, joder. Hori gaizki, hori gaizki, horrela bada gaizki. Batez ere ez nuke esango, baina, bueno, lorpen, bai, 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 bai. Bide obra izan zedila. Bai, hombre, noski, joder, elburua sortzena da, barkatuko diogu orain goz. Beti dago miseria pizkat, ez da, gizakiok, bai, bai, miserablea, neurri handi batean, ez, bai. Gehiago, onartu gara dago, gizonak emakumeak baino, berba da. Gizonak emakumeak baino? Miserableagoak. Gizonak emakumeak baino? Bai. Nobelan behintzat, ikuste dituzu,
Hau da, pertsonaien, nik uste dute, nortasunaren oinarria eta jelosia. Eta horre une klimaxetan eta bar beti agertzen da jelosia puntu bat, iraganetik datorrena eta bar, eragozten diena. Esan nahi dut, kapitulu importante amaiera, edo ez dakit abaituak urbildu behar du pilarren gana, zer traumatikoa gertatu delako, baina oroitzen da, bai. Lo hartu dut, eta ja, hori da, traba bat, ez dago gardentasunik. Baina, jelosia bizitzeko modua, desberdina da, emakumeen eta gizonen artean. Emakumea, nahiago du ez ikusi. Oroar, bueno, badaude batzu erabate patologikoak, ez? Keparen emazta eta bar, baina Pilarrek eta Julia hobeto dara mate, baina Martinen kasuan esate darako, eta hor sartzen da ere barkatu, baina harremana Freudekin, ez? Hau da, hor badago bajo solemne bat bezala novela osoan zehar atarikotik datorrena eta da Martin idazlaren amesgaizto. Amesgaizto bat, egunak izorratzen dizkiona, eta, bueno, Julia ja gogotraino dago, eta burla egiten dio, eta bar, ez? Baina, amesgaiztoaren bidez, amesgaiztoa da, badoa, bera, eta gela ilun batean, ikusten du emakume bat ohertzean eserita, badauka zozer gorria, ez berokia, baina amesgaiztokoak badu, ez dakit brotze bat, gonaztikoa, izokin kolorekoa, bai, baina badu beste zerbait, ez dakit, ez nes horitzen, belarrikoako zozer gorria, ere bai? Bai. Eta gizonari ez dio ikusten aurpegia, baina gizonak, horra, unkituta bezala, bezaganean ipintzen dio eskua, ez? Hori da, amesgaiztoa eta bera oso unkituta esatzen da, oso modu arraroan. Eta gero, ohartzen gara, novelan, Martinek, nolabait, konturatu gabe, errepikatzen duela, estena hori, berak maite duen Juliarekin, ez? Hau da, konturatu gabe bultzatzen du, abandonatzen du Julia, bultzatzen du beste gizon baten besoetara, eta eszena horretan berak egiten du aitarena. Ze, jakingo dugu hori dela hain zuzen Martinen sekretoa, ez? Hau da, txikitan, hori da, haurtzaroko nartzisismoaren pitzatzea, ez? Hau da, txikitan, hemen, hartzaino nonduan, amak egun batean eramantzuen bazokaten pisu batera, eta han topatu zuen aita estena horretan hotzetako neskamearekin. Martinek asko maite zuena. Orduan, ze gertatzen da? Zure protagonistentzat garrantzitsuagoa da trauma mingarria errepikatzeko bultzada gozatzekoa baino. Hau da, esan izan zaigu, jendeak egiten duena da bilatu gozamena eta ies egin minetik. Hori da normala, jendeak bilatzen du ondo pasatzen bat, ba ez. Hau da, abaituak edo bihotzbiko entziklopedistak badute gozamena eskaintzen dien neska bat, Violeta edo hemen Lin, baina nahiago dute emakume heldua, zergatik, emakume heldu horrekin errepikatu dutelako haurtzaroko trauma. Hau da, zer raio, ze gertatzen da hemen? Jo, eba, ez dakit. Baina, ulertzen jazu, ulertzen jazu. Jo, ez egat. Jode, hori da, zure obran klabea. Klabea alda. Jode, nik uste dut oso importanta dela. Hau da, ja, ba, klabea. A ber,
Ametxe gaiztoa aitzakia ere bada, ez da, Martine beti berdu aitzakiren bat, eta umore txarreko dagoenean, eta bar, ba, esaten du ametxe gaiztoa izan dula, eta utzi pakean, ez? Hortik ere badu. Sufritu dan, estena hori errepikatu nahi izatea, ez da? Hori, hortik badago, ez? Beti ere, estena horretara itzultzea, ez da? Gogora ekartzea beti estena hori. Mina eman zideten biei, Martini eta Baituari, biei dute gainera estena bera, biei gertatu zai gauza bera. Eta emakume bia dute abrigo gorria. Uh-huh. Bueno, psikoanalistari bada zalan, garo da laguntza beharko genuke, ez? Nik ez dakit interpretatzen ari zera eta nik ez dakit interpretatzen. Nik dakidana da, Abaituaren kasuan esaten duzu emakume heldua. Nik uste dut gazteak duela, Iris Murdochek esaten dut eustu eta aipatzen dudala Martutenen gainera, gazte batzuek maitasun bila dabiltzanak bikote baten tartean sartzeko zoritxarra izaten dute askotan, ez da? Eta harrapatuta gelditzen dira beste bi hoien artean, ez da? Eta kaltetu egiten dute. Eta hori da kasua, kontua litzateke jakitea ze harreman duen Abaituak Pilarrekin, ez da? Maite alduen, nik uste dut maite duela Pilar, ez? Eta hor klabetakoa da, askotan gogoratzen duela Pilar gaztea zanean. Oso gogoan du Pilar gaztetan. Eta batez ere oso gogoan du azala, Pilaren azala, eta Pilaren irribarrea, ez da? Duxenen irribarre gozoa. Ezin nahita ezin egin duguna, berezkoa dan hori. Giar hori ez bai dugu nahita kontrolatzen. Hori behin eta berriz esaten du. Linek berriz, gazteak berriz, irribarre egiten dio, baina aurpegia simurtuz, ez da? Espainak luzatuz. Nahi dio, nahita egiten duen irribarrea. Pilarena ez, Pilari gutxitan, baina teatze zaionean da irribarre gozo hori, ez da, espontaneoa. Eta nik uste dut Abaitua horrekin markatuta dagoela, ez? Eta hor dagoela gaztearen eta bestearen artean. Eta jo, uste dut zuk esan nahi duzuna da, Butorrek, la modifikazion. Hor azaltzen duena, ez da? Geizkiz banago, ze aspaldi irakurri gabe nago, eta irakurri behar zen dutek, Martuten ez dakit, baina la modifikazioan dudari gabe. Nola joaten dan etxera, eta giltza zerruran sartzeko ez du argia piztu beharrik, ez da? Erromatik, bera Erroman bizi baita, Parisera Maitale gaztearen etxera doanean. Kontuatzen da dana erreza zaiola bere etxean, ez? Bere ingurunean. Ez? Giltza prong, sartze zaio, argia piztu beharrik ez du, erosotasun hori. Hori ere behar bada horrek ere eragina du Abaituaren gan. Ez da? Ba ez da egiten atzuten ari nahi zen. Ez da egiten. Ez da egiten. Kontua da hori nola askatu iraganetik datorkigun zama. Juliak esaten du bitxia da, baina horritzapena kaskarrak besterik ez dauzkat. Ja. Pertsona batzuk, emakumeak hortan trebea dira, horri mentxarra gordetzen, ez da, Horrela dialektikan erabiltzeko gero. Bueno, egia esan, orain dagoen politikoki korrektua izateko joera hori emakumeak baino argiagoa direla eta hobeak eta bar, ba ez nago.
bai, afektiboki argiagoa direla dudarik gabe, eta martutenen emakumeak interesgarriagoa direla barbada gizonezkoa baino edo bai, zuk esan dezuna, ez? Jelos, bai, bai, maitasunaren aurrean jelosia utxiago eta bai, badute min pixkat egiteko zea ere, ez da? Baina bai, nobleagoak, ez? Bueno, ez dakit, ja. Ba. Uste dana direla honak, ez da? Martutenen, ez? Emakumea? Ez dana, gizonak eta emakumea. Bai. Ez, ez dago txarrik, ez? Iberiako zera hori? Adolfo. Adolfo? Bai. Bai, hori hola. Hori detailea da, zure irako lentzat, ez hau da, Iberiakoa Adolfo, harrirekin, bihotpikoa Adolfo, gero Adolfo, pilarrekin Adolfo. Adolfo. Adolfo Borja, ez? Beltzarana, txirikinoekin, eta gero... Bandera espainola, ez da. amaieran, ja, bueno, ez dago Adolfo horikor, badago, bueno, pitarrek izan zuen harreman bat, kirurgialari gazte batekin, Adolfo, Aspaldi, baina, halako batean, esaten duzu, eta horra izen ebakuntza batean, Adolforekin, ez ura, eta orduan ja irakurra badaki hombre, larrutan da biltza. Ez da esan beharrik ez, bakarrik izen horrekin, hori, bueno, polita da, ez da egite, ilusia, Ilusia egiten du horrela lehen irakurra aldean bai. Mire esker, aldortatik. Eskerrik asko. Bo, ez dakit, edo, aspertu ere, isili-isilian batzu joaten nahi. Bueno, eta hori zer ziren, galdera guztiak, horri hori hori Bai, galdera batzuk. Bueno, ez dakit, zergatik, baina orain arteko gainerako nobeletan, bueno, ikaragarria da eriotzaren, hilketaren, gainbera, fizikoaren, zerraldoaren, nagusitasuna. Ez? Nagusitasuna? Ez da horrela esaten? Ez. Ez nahi dezu. Bueno, ostras. Hori dagoela batez ere? Jode. Bueno, en fin, ez da gira, a ver, 1 metro. Ene Jesus. Ez dago zerraldo hori, ene Jesusen. Bueno, baina, a ver, bueno, bentsat Mikel Hernández Abaituaren interpretazioaren arabera, tipoa zergatik amaitzen du horrela. Garbitu dituelakoan, ez bakarri bere ama, baizik eta... Bueno, hori... Bitzitxe guztia. Interpretazioa dira, ez? Bueno, jode, bihotz bi. Bihotz bi, bai. Jode, gudariz... Bueno, gudariz zarraren gerra galdua. Bueno, vale, bai. Impresionantea da, impresionantea da. Hemen ordea, mehetu egin da. Eta... Eriotza, badago eriotza bat, bueno, badaude batzuk horra ospitalean, eta gero pilarren aitaren eriotza naturala, eta bar, baina, bueno, era mangarriagoa da, eta pixu... Faustino Iturbe. Faustino Iturbe den eriotza. Joder, pasentzatzu, eh? Bai, kauan die. Nerezat importantea. Haizu, eta orain, karo, kontratzen gara, orain arteko liburuetako Zaizar Vitoria, ez dela, Zaizar Vitoria da, Martin. Hau da, zu orain horren gainetik zaude ez, novela honek barne biltzen ditu aurreko novela. Hau da, zure personaje batek idatzi ditu aurrekoak, bihotzi, esate baterako. Harrigarria. Bueno, kontua, jaiotza da oso importantea ez, eta badago bai, jode, giro berri bat, politagoa, jaiok barne biltzen du jai, berba ez, ematen du gehi ere horti dator. Bide bat esan da,
nahiko homosexual gutxi ateratzen dira oroar baina bueno, kontua da Gaztizabaleko jaiotzak hartzen du pisu bai. Oso erabakigarri bat, garrantzitsu bat, eta gero abaitua ere engaiatua dago beti ba, umegintza, ez, nondik nora, oze, ziaboga, o... Zergatik jaiotza? Bai, ez dakit. Jaiotza simbolikoki deno dakigu, ba, jaiotza dala, ez? Beraz, abaituak linen bidez edo linen laguntzarekin zamaz libratzea, eta hori zama kulpaz libratzeko jaiotza baten bidez egitea, jaiotza hori baserri berrian Sagastizabalen egitea, eta gainea hortik jaiotzea ume bat Peru dena eta bere ama Perukoa dena, por cierto, ba uste dut gate simbolikoa dela, nolabait ere, eta ondo dagoela jaiotza batekin lehertzea hori, ez? Eta horretarako, ba, noski obstetra izan behar, ez? Mediko... Eta gero, bueno, ba, neu ere lanean hor ibilitakoa naiz, eta nolabait ere ondo ez etorkidan, ba obstetriziako alako ezagutza bat, ba, personaliari egiatasuna emateko, kardiologo eginda ba, gehiago kostatuko zitzaidan, ezta? Errezago zait, ostetra bat sinesgarria egitea ba, beste dozein mediku mota baino. Baina jaiotzarena, uste, bai, novelan importantea dela, bai, kapitulo hori, ez? Abaitua ordura arte, kulpak baldintzatu du abaituaren bizitza osoa eta ba, linek laguntzen dio karga hori kentzen eta karga hori kentzeko ba, umeari zera, ez da inola duen izena emakume horri umea Sagastizabalen egiten laguntzea ba, emakume argi hori da, luz argi bai, bai galderaren bat. Hau momentu zaila, benetan eri ere oso gorra ino izait. Beha, guazen, inorgez du galderari nahi da. A, Mikel, galdera. Bat. Lehen esan dudana gainera, ez? Neu ere hori gainetik enduta librago sentitzen naiz, bai. Historia, beste historia klase bat kontatzeko, oraintxe negoke hasteko, bai. Oraintxe uste eta hasiko nitzatekeela idazten. Entrenamentu honen ondoren, bai. Karga existencialista aurrekoetan. Bai, eta bai, eta horretan ez dakit bia Donostiarrak zaretela, baina Txarri girekin bat, ez, heriotzaren kontuan, eta gero baita ere iraganaren pisua ba, gainetik ezin kentzea eta bar,
hortan bai bat zatozte. Biek bai bien giltza da. Kontu hori. Ez dakit nundi nora datorkigun ba hori behar hori iraganeko kontu mingarria behin eta berriro bueltak eman behar hori, ez? Oso gizakiarra da. Ez dakit atrebentziarekin lengoan irakurri nuen hori gertatzen zaigula gizakioi ze espezie giza irauteko egokiagoa da ba oroitzapen mingarriei bueltak ematea edo beldurrez bizitzea. Ez? Posatxarra da, hau da, Santimamiñen irteten zen nahi euskalduna pozik eta inkontziente lasai eta bere ala hiltzen zuen mamutak, ez? Baina baldin bazoaz kezkatuta eta erne, ba, bai, eta hanka berriro ez hartzeko, ematen du. Ni mamutak akatzeko primera. Ondo, bueno, baizu ba, pozik, idea horrekin, pentsamentu horrekin, gureiz gaur era. Ondo. Bueno, ba, aizuen, eta eskerrik asko, eta beste bat arte.